Proiektu honen izena da belaunaldi artekotasuna, bizitza betearen ikuspegitik, eta berez helburu nagusia bai da gaztiak eta helduak, ero, hirugarren adina, edo, 55 plus jarri dugu guk, ez? Adin bezala, elkartzia aitzaki desberdinekin. Ikasleak eurak prestatzen dituzte, eurak ikasi dauien edo jaso dituzten eduki eta prozeduren inguruko tailer batzuk, eta gero, hirugarren adineko edo nagusiak doiatz hartzaile gisa tailer horretara. Pues muy enriquecedora, porque la verdad es que ha sido una idea fantástica. Por eso, porque al final pues es una cosa que nos viene muy bien, a todo el mundo le viene bien, pero a nuestra edad todavía más, que todavía somos muy jóvenes y esto nos da mucha vida. Azkenian ikasi duguna praktikan jartzea, ez? Saioak antolatzea eta aurrera eramatea. Beti ere euren ahalmenak ikusten eta adaptazioak egiten. Konturatu garela azkenean, bi talde oso desberdin horrek badaukagula mankomunian gauza asko, eta garela kapazak eruteko aurrera ekintza desberdinak azkenean ez gauela pentsauko inoiz ingo gauenik edo elkartuko ginenik. Berez helburu alde batetik bai da, ikasleek ikasitako hori praktikan jartzeko eremu errealak sortzea, baina errealitatean bertan oneratzen bai dauena da harreman osasuntsuak sortzea adin ezberdinetako pertsonen artean batez, ez? Eta hori ikusi dugu oso onuragarria dela, bai batzuentzat eta bai bestientzat. Al final también compartir con otras personas una actividad que es beneficiosa para el cuerpo, entonces es mente y también es cuerpo y es todo. Postasun mordo bat transmitituten dagoela jentiak. Azkenean datorrela ikastera, baina gu mordo bat ikasi dugula, eta bizionaldetik izan dela hartu eman bat superpolitxa.